Kaixo, Asier Ventimiglia naiz, soziologoa naiz, eta Uinak Bekar aurkeztu dudan lana, ekonomia soziala eta eraldatzailea eta naziogintzaren arteko loturari buruz da. Ekonomia gizartearen motorra dela ulertzen dugu, eta gaur egun ezin dugu gizartea ulertu nazioa ulertu gabe. Beraz, Euskal Herriko nazioaren askapen prozesu honetan, ekonomiak paper oso handi bat jokatzen du. Honekin, ekonomia soziala eta eraldatzailea gure askapen prozesuari bultzada bat ematen dio. Ekonomia sozialak planteatzen duena da globalizazioaren proiektuaren aurrean herria erdigunean jarriko duen ekonomia eredu bat planteatzea. Honek Euskal Herriaren askapen prozesuari hautabide praktiko bat ematen dio. Horregatik, Euskal Errepublika bat eraikitzeko ekonomia erdigunean egon behar du, baina ez ekonomia dozein eredu, baizik eta ekonomia sozial eta eraldatzailea gure Euskal Errepublika bultzatuko duen eredua eta egunen batean estatu aske batean bizitzeko.